Test Iberikako zuzendaria naiz, eta azkenian gu egiten duguna da Alemanian fabrikatzen ditugu sensoreak, automatizatzeko makina, mekanizatuko makinan neurtzeko sondak, eta gu hemen gara integradoreak, merkatuko salmentak eta zerbizio teknikoa daramagu, eta bebai integrazioak egiten ditugu makinetan. Azkenian produkzioak optimizatzeko, produkzioaren kostuak murrizteko. Ni ez nintzen ikasle ona, hori da egia, eta azkenian zikloa, mantenimenduko zikloa errez bukatu neban, eta nire gurasoek aukera hori eman zidaten, nahi badozu sartuko zara hemen enpresan, baina egin ingenieritza. Eta probau neban, eta egia esan oso gustora ibili nintzen, ze azkenian ikasten dozu, eta lanian ere zaude eta diru pixkat irabazten dozu. Hasieran hasi nintzen tekniko komertzial bezala, bisak egiten dituen, eta hortik aurrera 3 urte egon nintzen hor, eta gero direktor komertziala, azkenian gauzak gertatu ziren krisiakin eta jendia jun zen, eta erronkak gustatzen zaizkit, eta azkenian gorutze egiten dozu. Justo hor hasi zela krisia, eta aldaketak egon ziren gure enpresan, erdia izatera pasatu ginen, eta justo nik hartu neban hori erronka direktore komertziala izatea. Izan zen nire bizitzako urterik gogorrenetarikoa, ze etxe erosi neban, master bat egin nuen, erean geunden, dana batera. Eta azkenian oso ondo urten zen, dana, eta hori azkenian ikasi neban pilo bat, hartu neban postu importantia, niretzat izan zela bebai pizkat katapulta, ze hortik pasatu nintzen beste lanera. Ni nahi neban aldatu, makina erraminta gehiago egin, ze ni metrologia zen lehenengo lana, eta nahi neban ikasi makina erramintako gauza gehiago. Gauzak gertatzen dira bizitzan, niri heldu zitzaidan email bat, IMH-ko intranetatik edo ikasle ohiko komunika kanal horretatik, heldu zidan proposta, heldu zitzaidan eta begiratu neban eta eskatzen zebana, ni betetzen neban justo hori behar zen. Eta orduan hori hasi zen eta 3-4 hilabetetan hasi nintzen Blumen. Hasieran hasi ginen Blum Frantzian lanien, ze Blum Iberika zen existitzen, eta 2 urtetan egin gendun 3 koiztu fakturazioa, eta azkenian alemanak esan zeben ez. Horregon behar gara finko, eta horrela sortu zen. 20 metroko, ez dut esango garaje bat, zen garajia, baina bulegoa, eta gaurria gauza askoz handiagoa, desberdina, gabiz hori 9 pertsona izan da, 6 urtetan, orain 7. urtea egingo dugu maiatzean, igual azkarregi, ez dakit. Batzutan behiratzen dozu atzera eta esaten zen duen, zondo bizi nintzen, lehengo urtean. Orain ez naiz bizi gaizki, baina hori askoz gauza desberdinagoak eta askoz gauza gehiago kudeatu behar dira, eta baina ondo gabiz. Hori da, Blumeko historioa. Hombre, nik uste dut desberdintasuna formazio tradizionalarekin konparatuz, nik uste dut azkenian ematen dizula bizio profesional askoz errealistagoa. Urtetzen zara hemendik lanean 3 urteko esperientzia aukita. Eta hori asko balio dau, bai kurrikulunean, ze jendia eskatzen dau esperientzia, baina bebai mentalitatea eta ez dakit zelan esan, madurazioa edo handiagoa da. Zer da enpresa bat, zertako egiten dozu lan, zelan pentsatu behar dozun, egin alba dozu gauzak efizientiago eta gastuak murrizten edo, ez dakit, bizio enpresariala ematen dizu. Guretzat azkenian da aukera bat,
hartzeko jendea eta poliki juteko gastu txikiarekin egiten profilak guk behar dituguna. Guri zer gertatzen zaigu gauza bat. Gu ez dugu behar mekanizadore tipiko bat edo diseinatzaile tipiko bat. Gu behar dugu jende polivalentia. Ikasle behar dituela pilo bat gauza, ez dakit, elektronika pixkatik, diseinora, ordan profil hori egitea oso zaila da aurkitzea hortik. Hartu behar duzu edo zure kompetentziakoa edo zure bezerotik norbait, eta horrek gauzok niri ez zaizkit gustatzen. Bueno, kompetentziatik ez zait gustatzen, baina bezeroetatik gutxiago azkenian eduki aldituzu konsekuentziak. Eta azkenian hori da era bat poliki-poliki zure behar dozun profila moldatzen, ez? Ingenieritzan 4 urte dira, beraz igual proiektua luzatu egin alda edo esan edot profil batzuetarako igual ingenieritza gehiago hobeago etorriko litzaiguke eta ziklokuak dira 4 urte bat, lanpostu batzuetarako oraingoz 3 hartu ditugu eta 3 izan dira ziklokuak. Akordio bat egin dugu IMH-ekin. Guretzako interesgarria izango dena gu testak egiteko edo errekurtsoak eukitzeko gu garatzeko teknikoki eta IMH-erako bebai eukitzea partner bat Industria 4.0 kolaborazio proiektuak egiteko eta interesgarria dena. Orduan, oso pozik gaude danak akordio honetara heldu garelako. Ez da bakarrik nire ikastetxe ohia delako. Azkenian IMH da referentzia bat, eta hori oso importantea da eta azpimarratu behar da. Nik uste dut filosofia edo joera berdina daukagula, oso proaktiboak garela eta benetan lan egin nahi dugula. Azkenian nietorren nintzen hona, presentazio batzuk egin ditun, IMH-ko ekipoakin urtetzen zian esaldizak ez ezke, Bloomekin egin behar dugu kolaborazioa, ze ikusten zaituzegu oso proaktiboak. Eta gu nahi dugu jendia, proiektu bat dagoenean, aurrera egiten duela, uste dut ere katalizatzailea izan zela.